modelo hau erakutzi diguela e, enpresa horiek benetan sustraitzen diela gure herrien. Hemen mantentzen diela erabaki zentruek, eta hori nik uste dut gero eta gehiago daukula, zein garrantzi dauken erabaki zentruek hemen matentzia, eta bestalde e, pertsona horiek, langile horiek, ba, behaien bizitza proiektuen, ba, baita ere, barneratzen debe, beraien proiektu profesionala. Eta horrekin batea, talentu ea puntalatzen da, eta beraz proiektu horiek leiakorro hau da, kompetitibidade aldetik indartuta ateratzen die. Kenkarietan hemen daude, ba, nabeda de garrantzitsuenak. E, ordain dutako kopuruaren euneko amabosta izango da kenkaria. Lehen euneko amarrazan, eta orain izango da euneko amabosta. Urteko muga. Lehen mila eta berreun kendu zitekeena, eta orain izango da, gizonen kasuan mila eta euro, eta emakumeen kasuan bi euro. Baita ere, kenkariaren aplikazioa denboran luztatu egingo da. Urteko muga inditzeagatik edo, kuota osoan ekoa ez kendu gabe geratzen diren kopuruak, urrengo lauek ekitaldietan kenkari aplikatzeko aukera emango da. Ekonomia sustapena, elburua izanik, Langileek enpresan parte hartzea sustatzen duen ekimen berri hau e, iruitze zaigu hankamots e, geratuko litzateke errealitatea e, bere osotasunean eta hartuko espalu eta errealitate horren ezaugarrietako bat gizon eta emakumen arteko desberditasuna da Beraz langileriengan izango den eragina zuzen zuzenean genero ikuspegitik erreparatzea eta aztertzea eh, funtsezkoa da.